hiriondo. Esana entzun deduket, pero horri izanik ez. Erratien desapar zana bai, ara, humari zan, humari nena jabat. Hiltzan, humari, zan, humari hiriondo. Zan, hemen gotxi esan, hemen gotxe, zemie. Ipistarko nik umetan alde naben, da hemen gotxe baino gotxea. Ma, ni kriziara motrugure, eta motrugutik hona xe, eskonduta. Sekulo? Bai, nire aitxe, dekote entzutie, neu sortzi urte dekotela hiltzan, izotu ez izotu egin nagen. Eta gerratien gartzelan eko egin abakit. Bartzelan, orduan ezin ditze ben sartzen. Nik entzuti, ez dakit, nik gaixo egin ditzen da. Pero entzuti dauket eta haintxek gaixotu eta hori xa haintxek hiltzan. Nera haintxek hilario. Irutakoa. Ez, nik entzun de, amumari bebai entzun denotzen, eta... Pero, ez dut, edo... Zatzut amasei, amalautik amasei ere urte bitxartin alde naben. Eta... Ostera batzu bakarrik egiten ditu netzen, eh? Para bat, urtien para bat, ero. Iru bat urtien egon eizan. Kaixorik? Etxien? Ospitalera egiten egin, bazorture, eta ospitaletik etxera, eta ospitala. Han gerratien egoten eizien, eta zuke entzungo zen duen. Ure gotiaz, aquellos tiempos, egutzen eixo. Itxoina? Bai. Da, gaixotu bintzen, azorretatik ero gaixotu zen, eta izarotzen osotu. Ba, bizimodu normala, o... Basarreko, bizimodu. Basarreko. Basarrez. Etxien behizek, txerako ez nire, basarrez, normal. Egote zen, modun. Artue, garixe, eta hola gotxi. Eta... Txarra zen ementu, egote zen, da, neukuten etzen. Ipistarre da, ipistarreko errezinamentu bila. Bueno, etxe barri mehon zan. Nire gizon zanak esate ban, emetik etxe barri jute zala. Umetan, eh? Hemen gotxe izan, nire gizonat. Eta egote zan, hori zuen. Azugria. Jaboia. Orduan jaboia etximo. Etximo, taku egote zan. Hau nitxe, jateko gauzi egotezen da. Ubize, zema eta etxien zema presona, txusko gana. Gure zemegi ezatzen txusko, soldautzen emoten nahi da. Ointxe, antxe da tabernia oin elengu giztaz, pero autopentuko tabernatxo etxetxo bat. Ointxe, antxe da tabernia, arko txupe daten. Errezen ementu egero azizala dakuten txutia. Gero. Gerra hostien zalako onzekanik. Baina guretik, ordu erdi bat, ero lan oinez, eta juti sartzen zen, orduko denbora. Bai, eskola ehara juten itzen, ehara urria duku. Ea, kastileno izin handra gizunak. Oine, kastileno gitxioten da eskolatan, pero han erdaldu nahi zauza. Maixo maistrak? Bai, maixo maistrak handra gizunak, mutilek aparte eta neskak aparte. Bai. Biba Espainia, nakara oso alkantzate gendu. Pixu biku esan, eskilatan gora bat, pixu behien mutile gazezin, dugu eskilatan gora jute gine. Arriba Espainia, biba Franco! Da... Oin itxin ez dana, itxin gendu lehenengo, errazago bai. Oin eskolan jartzen den nik aldatuz eta txineko azilo batzuk eta. Ia, itxin da bine, errazagoro eskolan jartzen den nik, no, tezat ezatu ustia. Irua gorma erixen, da urteteko bai, errazau lehenengo eta gero kantau. Ez, ez, erderaz. Antxik izna, nik izna erderi, eh? Zene otola, ne? Ardazki bat, ontsi erregien agoten da bezala. Ba, Franko nagote zan, gu bilinei denbora. Gure denboran, handik, sortzi urtea zazte zan. Sortzitxik amala durarte eskolak. Beste leko batera juten espazinen, zuri orduan, gaur amazia zamoten da, orduan. Nire denpoan gradu haue, ama alaukain emote behar. Da gero etxin honitzen, aiketa torri hartin horrexia, ulatzela da torri nintzen, krisiela. Ulatzen honitzen haitzi horri bazarrexin. Laurti nintxun antxe, handixik eskondun nintzen. Ulatzen ez da errotarik, eh?
Errotara olastik etorte ginen, ona berritxure hartu beru urun nuen bile. Okola, okola bazarri. Gari xe, mendarora. Mendaron zagoen fabriki, eh? Oine, ez da sinideu lekuen, fabrika ondi bazan. Da neurune eitxe ben farabekan, dugu geute gendu gari xe. Eta gute ginen, mairu neska, bako txakazto binekin. Ili ematen, zorruekin. Segur dixen. Guretik olastik mendarora urdu betin gauzen. Angero hiru lan bizitzen zen kolan, segenti hote zen, urure hartzen. Gu garen garixe eureke uste eskuen, bihar gine gaute zen. Ertze ben garixe, angero lakei korrate ben. Da atzer eureke pintxo eskuen astuek kargaute, doza hartu bakotxak asto bine irune, eta amenga korrer. Ixenuko? Laka. Laka. Hori da, hori egisa gero meko horretze ben. Diru ez, hartu eri ero garixerik entzotzen, hori izan lakia. Artuna esan dozu gabaze? Bai, hemen okolan, ez zaulako libre goten. Kontaizuri. Orduko denporan etzan libre goten egitxe. Pues jo, bekase, en 54, urte bi aurretik, 52. Hombre, proiektu ezagun, errotan eitxie. Eta iluni nimbierzete ben. Inor somaltzen ba, ma... Nizte eixe itxotzien, pero debe gautu ezagun da. Multi ero, eta da, ber. Habe zan, erroti eta zerrie. Ba, bi iru, bakarre sekulo bez, gabazuteko, bi iru hau zoku. Ba, hor gabazute, zinen gabazurtete zen duen, eitxetik. Bai, bai, iluntzien. Astu, eh? Astu, az. Arrapa euskero? Bueno, normalmente dixen etzan inorro, eta arrapa euskero ba, ez da git, zein guztuen. Urruneak endu igual. Eta ez da ber, erokartzela erunea, ez da git. Jati, debek autu segun da. Hain debek asni asko gote zan, ba. Bai, bai, Arturunek hartzea gendun bai. Handik, Arturuna. Gari urrune egon zan opoko baten, larrozkoinen be. Karte ben, larrozkoinen txilarren nien. Egote zane gari uruna. Lago zuitxiko. Lago zuitxiko. Obizitxiko. Niko obizontxu behitzen dut, eh? Nen urun bizekin itxezen duen lehen? Artu earekin ero talu, eh? Artu urunaz. Eta gari urunaz obize laban. Oindau, pasaren zarrezkero nero zuko bat egon zarantxe. Begire, ez da zinioi, zena ametxe zegoen ba. Fabrike, urun fabrike, zama doztera egitxe genuen, ara hile imaten gota ginen. Hau zoku, iru launezka, kontatze ginen. Da hartue? Ez, hartue, handik hartue, be jundena, debako, sekulentzun duen zuen. Baina, neu, debako antzondora. Han hartu urun egitxe ben, ikusgarri. Errekazulo baten, oarzu bilen aurrien zier, errekazulo baten edakutxe ustein, nuen egote zan, da gero bigatzen inoan bakarrik. Astuak, astu, zahela birita, ni olastik astu da izela birita, bigatzen inoan, okola da be. Da, astuak, honotz hartu behar, norotz hartu behar, eta ara biri bare beste bazarri bat, eta gara bazarreku, zuzen duen inoan, okola da butu. Gorko gazti bialdu, astuak egon besta goen da biherbez.